Dantzak gaitz guztiak uxatzen dituela diote, baina ze onurak ditu dantzak osasunerako? Bueno, horretarako gaude hemen Baobab espazioan eta Ainoarekin elkartuko gara, kideetako bat. Berak kontatuko digu, ze onurak dituen osasunerako. Kaixo, Ainoa! Kaixo, zer moduz? Zer moduz, oso ongi! Ailegatu gara, Baobabera. Behingoz, bai, pozik. Hartatze, Pozik? bai, hartatu ahal izateagatik oso pozik. Eta, bueno, espazio hau, Bai, ja, superpolita, ja, azten garenean, sartzen gara, eta ja, sartzen gara beste unibertso batean. bai, enbor baten forma zuen eskaiera nahi genuela argi genuen. Eta gure arkitekto Miguelekin lortu genuen espazio, ez dakit berezia ala ez, baina behintzat oso sentitua eta oso maitatu aldez aurretik, eta gustu handiz diseinatuan ikuste, horrela sentitzen dugu, maitasun handiakin. Ze berez Baobab, Bai, zuhaitz bat da, ez? bai, oso zuhaitz sakratua, oso berezia, Afrika osoan, Afrika oso zabala da, gu batez ere Senegalekin daukagu halako lotura ederra harremana duela urte dexente, eta bertan beti kontatu izan digute Baobabek badutela halako bada espazio oso sakratua, hor daudelako herrialdeko jakintsuak, marabuak, itzalean hor elkarrizketa asko ematen dira, ez? Herriak normalean zuhaitzan azpian egiten dute, garrantzitsuak diren elkarrizketak horre egiten dituzte, bueno, eta halako histori pila bat, baina bai, oso garrantzitsua den zuhaitz bat da, eta simbolikoki ere gauza asko dakarzkigu. Eta, bueno, hori ikusi dut ere, baduzuela txoko bat, ez? Bai. Senegaleko gauzatxo horiekin, ez? Hori da, Hori da, Senegaleko lagunekin dugune proiektua da Nyau Wolofez, Wolofa da Senegaleko bederatzi edo hizkuntza gehiago daude, baina hizkuntza nagusiena edo nolabait esateko, eta Wolofez esan nahi du josi, bai, eta orduan hango emakumeekin dugun proiektu egitasmo bat da, han ekoizten duten guztia hona ekarri, eta saldu egiten dugu, edo bintzat laguntzen dugu saltzena, bai? Eta hemen lortzen den guztia, 100% berriro ara bueltatzen da, errekurtso gehiago eta gauzak erosializateko, berriro ere arropa eta klase formakuntza gehiago izan alizateko, eta horrela, bai. Nyau deitzen da proiektua, eta hementxe du txokoa, bai. Eta guztia, karo, zuen espazioa guztia dago oso lotuta, ze Afrikako dantzak edo, bueno, esperimentatzen dituzue hemen, ez? Bai, duela 8 urte intentzio horrekin hasi ginen, espazio bat oso potentea zen zerbaiti espazio xume bat eskaintzeko intentzioakin. Maria eta ni ez gara afrikarrak, argi dago, euskalduna eta Madrilgo lagunak gara, eta argi genuena da lagun asko genuela atzean, esan ez bai egin dezagun halako espazio bat, batez ere transmisio zintzo bat egoteko, bai? Ze askotan Afrikak jasotzen du oso herrialde tratamendu bat, eta bada kontinente oso zabal bat, aberastasun izugarria kulturala duen kontinente bat, eta pixka bat bide horretan, oso modu xumean, zerbait aportatu ahal genuen horretan, ireki genuen Baobab dantza. Intentzio horrekin, desio horrekin eta nahi horrekin. Eta dantza egiten duzuen heinean, behar duzue, dantzaleku bat, ez? Eta dantzalekoa behar dugu, jakina, hemen gure bakanala hori da, bai. Ikusiko dugu, bai, sartuko gara. Hementxe dugu... Dena laranja baita ere. Bai, beltza, jakina, beltza, lehenik eta behin, eta laranja. Hori da, pixka bat lur laranja horren omenez, ez? Nola baita esateko. Zorua ere, Kongotik datorren benge egurrezkoa da. Eta bueno, hementxe ibiltzen gara jotake, ikasten batez ere, konpartitzen, eta sustraitik nolabait edaten, ez? Alden guztia eta zintzotasunez partekatzen,
dakigun iskin hori, ze oso zabala da, eta hemen partekatzen ditugun dantzak eta perkusioak ere, ikusten duzu bezala. Hori galdetu behar nahi zuen, hori instrumento pila bat. Bai, hau esek badira dundunak eta jenbeak, eta hortxe ikusten ditugu ere Senegaleko sabarrak, eta suruba instrumentuak ere bai, antxe goian, bai, pixkat flekoak dituzten horiek, badira suruba instrumentuak, hemen informazio asko dago, egon alko ginak hitz egiten, baina denbora askoz, baina bai esan beharra dago, hori sabarrak adibidez Senegaletik datozela, eta hau Afrikar mendebaldeko Gineakonakri, Burkina Faso, Costa de Marfil, zonalde hortatik datorrezta, eta guk bereziki jenbearen kultura, jenbea ez da Afrika osokoa, batutan hau pentsatzen dugu baina ez, mendebaldetik dator, eta hori Gineatik ikasi dugu, Gineakonakrin ikasi dugu, eta edo hemen, baina Gineakonakriko maisuekin, ez? Bai. Eta batutan ere egiten duzue, musika zuzenean dantza bitartez? Beti, aldiro, bai, dantza mota hori partekatzen dugunean, gozatzen dugunean, zuzeneko musika dago, bai, osea, ahal denean horrela izan behar duelako, ez? Horrela delako, orduan, bai, kompleto, osea, momentuan entzuten alduzu zuzeneko musika, eta horrek eragiten dizu ere, ez? Eragiten dio gorputzari alako oso zentzunak diren mugimendu asko egitera, ez nola bait. Bueno, nahiko genuke jakin pixka bat ere, zuen filosofiari buruz eta osasunerako dituen onurei buruz, ez dakit horretarako igual txoko bat prestatuko dugun hor, edo... Zure atzetik itxaso. Bai. Bueno, Ainhoa, sortu dugu hemen txokoa, lasai hitz egiteko. Bai, hemen txekokatu gara. Primeran. Bai. Eta kontatu pixka bat hori zein den zuen filosofia, ez? Nola ulertzen duzuen dantza, mugimendua, eta bere nolabaiteko onurako osasunerako, ez? Argi da daudela, ez? Baina kontatu pixka bat. Bai, dantza eta osasuna eskutik doaz, nolabait esateko, osasuna sentitzen badugu bizitzeko goxo eta gustora bizitzeko behar den hori izatea, ez? Dantza beharrezkoa. Ez nik esaten dudalako, ez Mariak esaten duelako, baizik eta kultura guztiek amankomunean duten zerbait delako. Eta hori horrela denean, beharrezkoa den gauza bat izan da beti, ez? Giza evoluzionetan beti egon da, gainera beti ritualizatua edo gehienetan, euskaldunak gara, eta badakigu plazetan, gauza asko mugitzen direla, ez direla bakarrik euskal dantzak adibidez, ez dira mugimendu artikulatu batzuk soilik, baizik eta horratzean badira hainbat gauza, ez? Eta gu egoteko beste asko egon dira. Orduan, dantza eta osasuna elkarrekin doaz, gure filosofia, dena asmatua dago, non kokatzen garen, ez? Gure filosofia da pixka bat dantza norberak daramagula barruan. Batzutan esnatu beharra daukagu, beste batzutan ez hainbeste, beste batzutan askatu beharra agian, beste batzutan, baina euki badugu. Gero badago informazioa, disiplina askotan sartzen bagara, informazio pila bat dago, egitura pila bat daude, teknika pila bat dago, baina berez dantza gure arteko aintzinako hizkuntza dela esan aldugu. Gure pentsamentuan eta gure bizitzeko modu horretan. Batzutan hitzak labur geratzen dira, eta aldiz beti esaten dugu dantzan ezagutzen duzu norbait, ezberdin ezagutzen duzula, sakonago, ziur. Ez da behar informazio zehatza izatea, ez, norbait ezagutu ahal izateko. Adibidez, momentu honetan, zuetan nire artean, Maialen Lujanbiok, ez, bertso politori dintzun, suaren inguruan, eta azkenean bota zuen begirada, bi pertsonen arteko begiradan dagoena da, ez? Hori dantzak ekartzen digu ere, bai. Horrela borobilo aldut, oso zabala den erantzuna, Eta gero, adibidez, askotan hitz egiten da ez, estresa igual baita ere lasaitzeko, eta, serotonina eta dopamina eta guzti hauen puntx bat ere sentitzeko,
Bai. badela ez onuragarria. Bai, neurotransmisoren munduan sartzen bagara, nik jakina ez naiz medikua, ez naiz, baina bueno, hemen Nazaret Castellanos asko entzuten dugu, eta oso jarraitzaile gara, gainera elkar maite diogu nahiko, osea, sare sozialetan hortxe gabiltza, eta asko ikasten dugu berari esker, ezta? Eta Marian Rojasi esker adibidez, eta badakigu hor balantze pila bat daudela. Bai, hormonan munduan, neurotransmisore, kortisola adibidez jeistena pila bat, igotzen dira, ez, dopamina, igotzen dira, igo behar direnak, eta jeisten dira, jeitsi behar direnak, gu benetan osasuntsu egoteko, osasuntsu, 2 puntu. Gurekin konektatuak oso modu organikoan, eta inguruarekin bakean gaudenean gertatzen den hori, ez? Osasuna, zer da bestela, ez? Ba, kasu horretan, osea, hitz egin aldugu pila bat horri buruz, baina ni ez naiz agian hoberena detailearekin hitz egiteko, baina bai esan aldut, eta batez ere, etortzen diren lagunei entzun da, minutu terdian, bere gorputzaldea aldatzen, osea, aldartea aldatzen dela. Hau da, umorea, sensazioak gorputzean fisikoak, adibidez tensioa, Uskurtuta gaudela batzutan, ez? Bai, gorputza erlajatzen da, oso buruan baldin bagaude, esan nahi dut, kriston kaos mentalarekin bagaude, agian minutu batean ez, baina 10 minututan ja sentitu alduzu, Korapilo hori askatzen dela, edo behintzat aparkatzen duzula, pauso bat ematen diozula, ekaitza horri, ez? Eta horrek eragiten du ere, hori kentzen baduzu beste gauzak sartzen dira, eta sartzen den hori badira sensazioak. Musikak dakarzkizun sensazioak, inguruan taldeak ekartzen dizkizun sensazioak, ez dakit nork bota duen zerbait entzuterakoan, ez dakit, denak badauka zentzua elkarrekin existitzen garen momentuan. Esan nahi dut, dantza bada lenguaia, eta dantza beharrezkoa da zentzu horretan, ekilibratzen gaituela sentitzen dugu. Ematen digu behar duguna eta kentzen digu behar ez dugun hori. Horrela sentitzen dugu, hola, simple. Eta gainera oso momentukoa da, ez duzu behar hilabete terdi, ez, momentu batean ja sentitzen aldira onurak. Bai, mentalak, emozionalak eta fisikoak. Pixka bat emozioekin ere, beharrezkoa daukagu ere, beharrezkoa da guretza sentitzea zerbaiten parte garela. Eta askotan, agian ez dugu helburutzat jarri, baina asko botatzen digutena, eta asko esaten digutena, konpartitzen digutena da, hemen kuadrilla bat egin dut. Talde baten parte naizela sentitzen nahi naiz. Oso bakarrik sentitzen nintzen, eta orain adibidez, nahiz eta bakarrik sentitu badakit, txoko bat dago, espazio seguru bat dagoela, eta alako asko. Eta oso polita da, hori jasotzea, eta zuk bakoitzak, Mariak berean, nik nirea, izan dugu bizitzan esperientzia, baina ikustea gure saioetan jendeak hori sentitzen duela, eta sentitzea erraztu aldugula, behintzat, proposatu aldugula, oso polita da. Eta batutan baita ere, badago kontzeptua, dantza ez dela kirola, ez? Edo dantza ez dela hainbesterako, ez dakit, kirol mota bat edo gorputza mugitzeko modu bat, ez? Baina bada, ez? Askotan, nik ez du kirolarik egiten, baina bazoaz dantzatzera, orduan bada, ez? Jakina baietz. Bai, dantzarekin bi gauza gertatzen zaizkigu. Dantza egiten duzu, dantzaria zara, baina zertan egiten duzu lan. Hontan. Eta bestalde ere, baina dantza, baina esan, kirola egiten duzu, kirola, lana, kirola. Dantza kirola da, jakina baietz. Gorputz osoa mugitzen da, lantzen duzu kardioa adibidez, intensitatea ere landu alduzu nahi izatekotan, lateralitatea, koordinazioa, oreka desoreka, gauza zerrenda luze bat egin aldugu, kirola dela, justifikatzeko nolabait esateko, ez? Jakina baietz, bai, izerditan... Bukatzen dugu, ez? Bai, eta goxo gainera. Eta pozik. Sufritu gabe. Eta
ze kasu espezifiko sentitu dituzu hemen hori aldaketaren bat, ez? Esan dugun osasun emozional, sozial edo fisiko hildo horietatik, ez? Ze kasu espezifiko ikusi dituzue? Pila bat. Pila bat. Batez ere partekatzen aldituz, bueno, ezin dugu esan jakina nortzuk diren, edo ez dugu horrela egin nahi, espazio seguru bat delako, baina kasu asko daude, batez ere, bakardade, uste baino, bakardade gehiago dago gure kaletan. Asko zere gehiago. Beti esaten dugu garrantzitsua dela, zebrabide baten norbait gurutzatzen baduzuta, benetan begirada bat piztu baduzu, egitea. Egitea oso garrantzitsua da, eske aldatu altzaio edo altzaizu eguna, astea edo hilabetea. Esan nahi dut, kasu asko daude, batez ere esaten dutena, hemen etxean sentitzen naiz. Egia da, Nafarroan gaude, Nafarroan kuadria oso garrantzitsua da, Euskal Herri osoan, oso garrantzitsua da, hemen behintzat ez da itxia. Ez dut esan nahi horrekin itxiak direnik beste lekuetan, baina batzutan gertatzen zaigu bai, edo txikitako kuadrilla, edo kasu honetan oso irekia dago, zeharkatu duzun ate hori irekia dago sartzeko eta ateratzeko. Eta kanpoan baldin bazaude, nik sentitzen dut behintzat gustatzen zaigula sentiaraztea hemen jarraitzen duzula. Ze askotan utzi behar izaten da, hainbat arrazoiengatik, ez da, amatasunagatik, lan ezberdin batengatik, leku aldaketa batengatik, baina kontaktuan jarraitzen dugu normalean. Eta gainera, ahaleginik gabe, horrela ateratzen delako, WhatsApp taldeak daudelako, kasu horretan teknologia laguntzen du, jarraitzen duzu pixka bat honen parte izate. Eta horietako kasu nahiko daude, esan nahi dute, edo ez nekien benetan horrela nintzenik, ez, dantzak ere ematen digun, eta dantza taldean egiteak ere, ematen digu askotan ispilu potente baten superpoterea, ez? Ordan hori goxo lagunduta ikusi aldituzu bai argiak bai itzalak, baina oso modu erosoan. Ez du zertan, eta ez gara terapeutak, eta gainera terapeuta akideen lana errespetatzen dugu pila bat, ez gara sartzen, ez ditugu irekitzen itxi ezin ditugun ateak, ez? Baina egia da, dantza berez terapeutikoa dela, eta gauza horiek askotan gertatzen dira, ez? Ez nekien horrela nintzenik, beti izan didate alakoa naizela, eta ikusten nahi naiz nire dantzen gorputza bitu nola, ez nahi zain ez dakit nolakoa, horrela ikusten. Orduan oso interesgarria da, oso interesgarria da, gure aldetik, erraminta ezberdinak eskaintzea, nahi izatekotan hartzeko ala ez. Bide horretik joateko, holako kasu pila bat, ez? Edo bakarri sentitzen itzen orain ja ez, nire buruarekin topo egin dut eta naizta erraxa ez izan gustatzen nahi zait, eta gero momentu oso zailak izan dituzten pertsonak etorri gira, oso zailak izan dituztenak, ondoren jakinarazi gutenak, eta hori izan da pixka bat, oso baliogarria beste pauso mota batzuk emateko. Bai. Eta, ukitzen, bai, ze azkenean, nire barruan baditut, pertsona lagun askoren aurpegiak, bizitzak, eta azken finean sentitzea xaurgarritasun zona horretan, sentitzen zarenean elkarrekin gauza potente asko gertatzen dira, dantzaren lenguaian. Ez duzulako hitzik jarri behar erdian. Osea, mugimendua da, gorputzaren adierazpena da, gorputzak informazio asko ematen du. Orduan hor gauza asko mugitzen dira. Gauza asko mugitzen dira, uste baino gehiago. Ez duzu zertan, gero ere hori ez, uste nuen dantza egiteko dantzaria izan behar nuela, edo aldez aurretik kondizio fisiko batzuk, kausken nire adinaekin, bize pentsatu behar nuen dantza egingo nukenik. Nik 50 urte ditut momentu baten, 2 urtetan.
ez daukat gorputz normatibo hori, batez, osea, keba, perimenopausia potentean nago momentu honetan, gorputz aldatzen da, grasak esaten du haupa, hementxe nao, olako kasutan, osea, oso xargarritasun momentuan zauden horretan, ikustea jakitea espazio bat dagoela zuretzat. Ze, Disfruterako. Bai, eta dantza denontzat dela, ez? Jakiteak erlajatzen du pila bat, eta erlajatzen du hori mentalki, emozionalki eta fisikoki ere bai. Gure gorputzarekin ere konexio maitasunetik edo kostata ere, hau niregatik esaten dut, kostatzen da askotan, ez? Zure gorputza ikustea, zure gorputza horrela sentitzea, aldaketak pixka bat, badira, agian ondo edo gaizki eraman aldituzun kontuak, orduan, espazio seguro batean, dantza, ez? Dantza eta perkusioa azkenean kultura zaharrek eman diguten opari hori dagoen bitartean, ondo eraman da, esan nahi dut, errespetuz hartuta eta taldeari emanda daukan garrantzia, badago kide bat, Elena oso maite duguna, esaten dut bere izena, ze utziko lidake, beti esaten duela, nik Baobab 500 hartzen dut. Baobab 500? Bai. Osea, suplemento Baobab moduan? 500 hartzen dut, ez? Medizina, momentu honetan, bere medizinari koberena da, eta Baobab 500 deitzen dio. Sentitzen duen horri, ez? Hartzen duen kapsula horri, Baobab 500 deitzen dio. Magisima. Eta... bai. Eta funtzionatzen du. Eta denoi esker, osea, ez da guri esker, ez? Bada, formula horri esker. Bai. Bai, egia da batzutan ere dantza oso ligatua egon dela autoritarismo edo perfekzionismo edo ezakit zurruntasun batera batzutan. Bai, elitismoan, ez, diozu. Izan daiteke, bai, inkluso akademia batzuetan edo toki batzuetan, ez, eta igual esaten dugun zentzu hori edo, onura horiek nolabait kanpo geratzen direla, ez, zentzu horretan bideratzen baldin badugu, ez? Arriskutsua, ez? Zure helburua baldin bada, dantzari moduan, Londreseko ez dakite, nin banator gainera kale-kale dantzatik, osea, etxalekutik, herriko jaietan dantza egitetik, eta musika gustoko izatetik. Nire kideak bai, sufritu ditu dantza klasikoaren eta hainbat kontu, ez? Hori limite, exigentzi, askotan kontatzen du, ez? Ze gaizki pasatu izan duen, maitatzen duen zerbaitekin, baina hori zurruntasunagatik, bai oso horma estuak daude hor. Batzuentzat, primeran, ze bada, bere bidean behar duten zerbait, eta gaina, primeran, baina guk behintzat dantza sentitzen dugun moduan, edo herrietan beti sentitu izan dugun moduan, edo Senegalen, eske gauza bera da, txaleko edo sali, ez da egoera bera jakina, baina dantzari dagokionez, nire amonak esan halko lukena eta, ez, hani sentitzen dudana gauza bera da, osea da, herria, hizkuntza berdin bat, horizontalitate bat, eta epaiketarik gabekoa. Ondo antzatzen du, gaizki antzatzen du, hori ez, azken finean elitismoak nik uste dut, edo ez elitismoak, edo ez dakitze lekutan egon alden presio horrekin, onurak nik uste frenatzen direla. Ez dut inoiz izan alako esperientziarik, baina kontatu dizkiate, eta arriskutsua da, eta dantzaren izenean gauza asko egitea, ez zait bidezkoa iruditzen, baina iritzi xumea. Zuretzat, zenolako sentsazioak dira ematen dizkizunak hori dantza klase bat? Osea, sartzen zarenetik eta ateratzen zarenetik ze gauza aldatzen dira zure gorputzen? Lehen aipatu dituzu, gauza asko aldatzen direla, zeintzuk dira, izendatu aldituzu? Bai, ze asko hausnartu dute honen kontura. Dantza eta jenbeari esker, naiz gaur naizena. Askotan esan dut, nire kasuan, nire burua beti gauzez beteta egon da, oso abiadura potentean, orduan, beti esan dut dantzak
espazio hori ematen didala. Eta zer aldatzen da, nire burutik gertuago nagoela, ondoren. Vale. Osea, hori da, beti sentitzen dudan kontu bat. Izpilura begiratzen dut nire burua eta ikusi alditut gauzak, baina dantzan hasten naizenean, hor sentitzen dut, benetan, eta gordinik nola nagoen, momentu horretan. Ordura arte, eske askotan gertatu izan zait, kalean sartu baino lehen norbaitekin topatu, ze moduz da, jo gaur, ez daki nola, sartu, Eta ez dago horrela. eta ez. Agian zehozer, baina egia ekartzen dizu, benetan entzuten baduzu, eta epaiketari gabe hori garrantzitsua da, eta hortaz entrenatzen gara, zenik oraindik ere, hortxe nabil, 4. mailan edo igual, 10 badira, 4. mailan. Horrez, epaiketa eza, zure buruari batez ere, batzutan gogorra, baina hor ikusten dituzu egiak. Nire gorputza erlajatzen da, indartsu sentitzen naiz ere bai, nire giharrak argiago sentitzen ditut, ze egonda kardio bat, egonda odol jario bat, eta gorputza errasago sentitzen dut, konturatzen naiz nire buruak ez ditula inbeste pentsamendu invasiborik, zer gehiago. Egarri naizela eta edaten dut eta horreko on egiten dit, goze naizela ondoren edo, behintzat gauza osasuntsuagoak jateko gogoak pizten zaizkiala, hori bitxia da. Hori bitxia da. Osa, estresatua nagoenean, goxokiak edo nire kongitoak edo dena delakoa. Baina dantza klase bat eta gero, tortilla bat, bai, fruta bat, osea, benetan kaso eginez, bai, hori bitxia da ere, bai, ez, gorputzarekin konektatzen zaitu, bai ala bai. Eta ez dakit, zerbait hasten du da, baina, bueno, ez da gauza gutxi. Ez da gauza gutxi. Ba, nigo gotxu geratu naiz, hau pixka bat probatzeko, igual multatu beharko naiz egunen batean, ez? Egunen batean, ala laster. Ja, agendatu beharko dugu. Agendatzen dugu? Bai, Venga, bai, egina zeon. Ba, mila esker eta bueltatuko naiz orduan. Zuri itxaso etortzeagatik, eskerrik asko bihotzez, xaloa kuadrilla osoari, familiari, eta nahi zuenean hemetxe gaitxozu. Mila esker, Ainhoa, eta ongi segi. Bai, berdin. Beno, ba, hau izan da dena, baina ni esan bezala gogotxu geratu naiz frogatzeko nire haragitan aldaketa guzti hauek. Beraz, nik uste bueltatuko naizela. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.